Migrazioa eta aniztasuna ez da bakarrik gizonezkoen kontu bat. Espero zena gertatu da. Eusko Legebiltzarraren gehiengoak ezezkoa eman die Elkarrekin Podemos IUk, PPek, Ciudadanosek eta Voxek hezkuntza legeari jarritako osoko zuzenketei. Beraz, lege proiektua ez da berriro Eusko Jaurlaritzara itzuliko eta zuzenketa partzialak eztabaidatzeari ekingo diote. Hasteko, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzek lege proiektua defendatu du. Haren esanetan, lege proiektu sendoa da hezkuntza eta gizarte eragileen ekarpenak biltzen dituena eta gainera, iazko apirilean, Eusko Legebiltzarreko 4 alderdi nagusiek izenpetutako akordioa oinarri duena. Eduki jakin batzuei heldu die sailburuak. Hizpide izan ditu hizkuntzen irakaskuntzen gaia, zeinak arrahotsa eragin baitu azken aldian. Sailburuak aitortu du hizkuntzen arloan eztabaida handia dagoela mahai gainean, baina bidetik eta helburuetatik ez desbideratzea galde egin du. Orain, sailburuaren esanetan aurkeztutako zuzenketa kontrastatzeko, adosteko eta onartzeko garaia da eta legebiltzarkideei dagokie hori. Arratsalde on guztioi, 7 pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan gizarte arloko gaiak hizpide. Oldarraldi judizialaren kontrako manifestazioa egingo da azaroaren 4an Bilbon, euskararen normalizazioaren kontra azken hilabeteotan izan diren epaiak auzitan jartze aldera. Euskalgintzaren kontseiluak antolatu du protesta eta atxikimendu ugari jasotzen ari da. Deialdiaren harira atzo Euskal Sindikatu Nagusiek eta lan munduko hainbat eragilek bat egin zuten mobilizazioarekin bat egiteko. Bilbon bertan egindako agerraldi batean. Propio agerraldirako ondutako harrean gogora ekarri dute eredu sozioekonomikoa ezinbestekoa dela hezkuntza gutxituen normalizazioan. Eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa da hizkuntza gutxitu baten biziberritze eta normalizazio prozesuan. Izan ere, gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beste parte handi bat inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura, zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du kontseiluak. Baita, langile moduan, euskaraz lan egitekoak ere. Goiz honetan berriz Euskal Konfederazioak agerraldia egin du Baionan euskararen erakunde publikoa osatzen duten 4 partaideei eskatzeko euskararen geroa segurtatuko duen hizkuntza politika bat proposa dezatela. Hain zuzen ere galdetu dute ea nola egin daitekeen 2050ean euskaldunen kopurua 130 izan dadin. Gainera, euskararen erakunde publikoaren izaera eztabaidatuko dute hura osatzen duten erakunde publikoek ondoko asteetan eta etorkizunean izango dituen baliabideak erabakiko dituzte. Bada euskalgintzaren hitzetan gaur egungo erritmoan segitzea euskara hiltzera kondenatzea litzateke. Egitura horrek eta egitura horretan biltzen diren egiturek bidea zabaldu zuten pixka bat eta emaitzak lortuak izan dira. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraitu.
Euskararekin lotuta azkenak ala bada besterik osteguneko lerroburuetan aipatzeko. Urriaren 9an Erandion aldamio batetik erorita larri zauritu zen behargina hil eginda, orduan izandako zaurien ondorioz LAB sindikatuak azaldu duenez. Horrekin batera jakinarazi du aste artean arrantzale bat hil zela Pasaian. Hala, sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten 55 behargin hil dira lan istriputan Euskal Herrian. LABek azaldu duenez, itxura denez istripua gertatu zenean langileak ez zuen erorikoen aurkako babes sistemarik, eta hori bereziki deigarria da amiantoa kentzeko prozesu batean prebentzio neurriak eta enpresariaren partetik ezarritako kontrolak muturrekoak izan beharko liratekeelako. Sindikatuak gogorarazi du ia 11 langile hil zirela toki garairen batetik erorita eta aurten 4. Eraikuntza sektoreko lan baldintzak salatu ditu eta erakunde publikoak ere egin ditu egoeraren erantzule. Bestetik, bisexu eraso salatu zituzten joan den astean Getxon hilaren 12an eta 14an. Getxoko udaleko bozeramaileen batzarrak biak gaitzetsi ditu adierazpen instituzional baten bidez. Gainera, esan dute bihar bi elkarretaratze egingo dituztela, instituzionala eguerdian eta herritarrena arratsaldean. Beste aldetik, ertzaintzak baieztatu du larunbat goizaldean sexu indarkeria batengatik salaketa bat jarri zutela udaltzaingoan. Hala ere, esan dute hilaren 12an ez zutela gisako salaketarik erregistratu. Donostiara begira, listor asiatikoen abiak detektatu dituzte hirian suhiltzaileek jakinarazi dutenez. Gai aldatuta berriz, Kataluniako presidente Pere Aragonesekin bildu dira senatuan Mertxe Aizpurua eta Gorka Elejabarrieta EH Bilduren bozeramaileak testuinguru politikoa aztertzeko eta Euskal Herritarren zein Kataluniaren etorkizuneko erronken inguruan mintzatzeko. Bilera horretan Euskal Alderdi Independentistako iturriek azaldu dutenez, egoera politikoa eta etorkizunerako aurreikuspenak aztertu dituzte Pedro Sánchezen investidurarekin lotuta. EH Bildu babesteko prest baidako eta ERC eta Junts berriz amnistia eta autodeterminazioa mahaigainean jarrita negoziatzen ari dira. Hain justu, EH Bildurekin bildu horretik Aragonesek beste bilera bat egin du ERC, Junts eta PSC-ko senatari katalanekin. Gauzak horrela, senatuko aretoetako batean aipatutako senatariekin bildu ostean, hitza hartzen lehena izan da Aragones 10 minutuko tartean. Bertan, adierazi du amnistia ezinbestekoa dela, puntu gisa, Katalunia eta Estatuaren arteko gatazka politikoari irtenbidea emate aldera eta ziurtatu du Kataluniak botoa emango duela erreferendum batean. Hala Aragonesek berretsi du eskuineko alderdiek diotena gorabera Katalunia Europako nazio zibiko eta demokratiko bat dela, bakean eta askatasunean aukera guztien artean erabaki nahi duena, demokrazia eta aitorpena oinarri hartuta. Entzun. He vingut a comparèixer en aquesta comissió a defensar l'amnistia, a defensar el referèndum d'autodeterminació de Catalunya com a culminació de la resolució del conflicte polític, a defensar el benestar i la prosperitat dels ciutadans de Catalunya. En definitiva, he vingut aquí a defensar Catalunya, la Catalunya de tothom, de tots els catalans i catalanes, que
que independentment del que pensin, volen viure en llibertat, pau i justícia. Palestinarren eskubideak aitortu gabe ekialde hurbilean bakea lortzea posible dela uste duena zoratuta dago. Hitzok esan zituen Palestinako aginte nazionaleko buruak Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian iragan irailaren 21. 2 aste geroago Gazako miliziek eraso egin zioten Israeli eta hankaz gora jarri zuten ekialde hurbilerako zenbaiten joko taula politikoa. Ondorioetako bat izan da Saudi Arabiak geldiarazi egin dituela Israelekin harremanak normalizatzeko zituen negoziazioak. Hain justu, Tel Aviven eta Riaden arteko akordioa geroz eta hurbilago zegoen honetan, milizia palestinarrek erasora jo dute, eta horrek zaildu egin du Joe Biden Amerikako Estatu Batuetako presidenteak eta Benjamin Netanyahu Israelgo ministroak eskualderako duten helburu nagusietako bat. Estatu juduaren eta inguruko herrialde arabiarren arteko loturak ez dutzea Palestinako auzia albo batera utzita. I was deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there not sure. So we got to overcome a lot of things. They know what حق الإنسان. لا يوصف حق الإنسان يوصف حق الحيوان. Palestinako gatazkaren bueltako akala lerroburuekin bukatzeko gureragoaz bueltan. Durangoko azokak antolatu dituen topaketekin. Kultura eta sormena Bizkaiko biztanleengana hurbiltzeko lan egiten dugu. DAPRO topaketaren 5. edizioa ospatuko da azaroaren 28 eta 29 musikaren eta familia ikuskizunen sektoretako sortzaileen, profesionalen eta programatzaileen artean lankidetzak sustatzeko asmoz. Zein da DAPRO topaketa hauen helburua? DAPRO topaketa hauen helburua da sortzaileak eta programatzaileak edo industriako profesionalak harremanetan jartzea kultur munduan bidea egiten laguntzeko edo bide hori errazteko. Danok jakin badakigulako kultur munduan bidea egitea ez dela bat ere erraza. Behin hau esan da DAPRO azaroaren 28an eta 29an egingo ditugu, 2 egunetan. Azaldu dutenez, topaketari esker Euskal Herriko kultur aretoetan ekintzak prestatzen dituzten programatzaileek bertatik bertara ezagutuko dituzte sortzaileen lanak. Azaroaren 28an familia ikuskizunei eskainiko diegun topaketa izango da. Hau Durangoko Bizenta Mugel bibliotekan egingo da, eta esan dudan moduan Berbar Euskara Elkartea eta biblioteka bera ditu bidelagun, eta azaroaren 29an musikaren txanda izango da, musikaren esparruari emango diogu tartea, topaketa horren inguruko izango da, eta plateruena kultural aterpean egingo dugu. Prentsaurrekoan Beñat Gaztelurrutia Durangoko azokaren izenan eta Mai Arana musika bulegoa elkarteko lehendakariak egun horietan eskainiko diren ekintzak azaldu dituzte. Azaroaren 28a familia ikuskizunen proposamenak plazaratzeko izanik eta 29a musikarentzako espazioa. Eta orain bai, eguneko lerroburuak aurreratuta iritsi da, eguneko argazkiari heltzeko unea. Atzera bota dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza legeari jarritako osoko zuzenketak.
hezkuntza munduak merezi duela etorkizuneko proiektua eta ahalik eta babes handinarekin joan dedin. Eta hori da, nik uste baita ere alderdi politikoak edo talde parlamentarioak bilatuko dutena, eta da ahalik eta babes nagusi edo handina eukitzea. Beraz, Euskal Herria Bilduk ezezkoan bozkatuko die osoko zuzenketei herri honi egokitutako ahalik eta lege honena eraiki nahi dugulako. Eta ezarritako hizkuntza helburuak betetzea. Ordea, euskararekin lotuta aipatu dugu lerroburuetan ere. 2050erako euskal hiztunak 130% izatea bermatuko duen politika eskatu diote euskararen erakunde publikoari. Nola bultzatu euskararen biziberritzea olako helbururik ez bada finkatzen. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizun bat izan dezan. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz. Eta sinergian lan eginez euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible dela. Alta begiratzen duguna da jendarteak badura euskara egarri bat. Gurasoek nahi dituzte haien aurrak euskalunak izaitea, helduek nahi dute euskara ikasi, beraz jendartea bere anistasunean euskara egarri da, eta hori biziki seinale positiboa da. Orain egarri hori parean eman behar zaizkio beharrezkoak diren baliabideak. Euskararen inguruko albistekin jarraiki, udal legearen bidez euskara sustatzeko dekretuaren artikulu gehiago baliogabetu ditu justiziak. Aurrez, aste honetan, Vox alderdi ultraeskuindarrak jarraitako legitearen bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak baliogabetutakoei erantsi behar zaizkie orain artikulu hauek eta eskuinean dute hauek ere sorburua. PP-ren elegite bati emandako erantzunak dira. Lan egiteko espazioak sortzea aurreikus beharko luke plan honek, bai ikerketa, irakaskuntza arlo honetan eta oinarrizko unibertsitateen langileen baldintzako hobetzea ahalbidetu beharko luke eta azkenik losuaren baitan sortu. Barkatu arazo teknikoak izan ditugu, baina albistirekin jarraikiz, aldiz, hezkuntzari bueltarin helduta, unibertsitate sistema plana aurkeztu zuen atzo Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Oro har, 2.256,2 milioi euro bideratuko dituzte unibertsitateetara, azken planean baino 14,5 gehiago. Plana ezagutu ondoren, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos IUk exigitu dute EHUko irakasleen eta iken lan baldintzako betzea. Erne. Lan egiteko espazioak sortzea aurreikus beharko luke plan honek, bai ikerketa, irakaskuntza arlo honetan eta oinarrizko unibertsitateen langileen baldintzako hobetzea ahalbidetu beharko luke eta azkenik losuaren baitan sortu zaigun arazo honi irtenbidea emateko aukera kontemplatzea nahiko genuke. Helburua gure ustez ez da izan behar daukagun ezer ordeztea, baizik eta komplementu bat jartzea eta kalitatezko hezkuntza online bat ematea Euskadin eta Euskaditik. Guztiona izan beharko lukeen konpromisoa da. Gauzak horrela, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzaileek pasaden urriaren 11an egindako grebaren balorazio positiboa egin dute goiz honetan eta
lanuzteen jarraipena 90%an kokatu dute. Mobilizazioen arrakasta ikusita errektoretza eta Jaurlaritzaren hezkuntza sailarekin biltzeko eskaera erregistratu dute. Era berean hurrengo astean burutuko den zerbitzu publikoetako langileen greba deialdira txiki dira, zerbitzu publikoen eta langileen lan baldintza duinen defentsan. Sindikatuen arabera, pasa den urriaren 11an Euskal Herriko Unibertsitatean deitutako greba arrakasta nabaria izan zen. Azaldu dutenez, 1200 irakasle eta ikertzaileek mobilizazioetan hartu zuten parte eta lanuztearen jarraipena 90%koa izan zen. Egindako balorazioan, irakasleek errektore ordetzaren jarrera kritikatu dute ere. Jarraipena 100%an kokatzerakoan, errealitatea desitxuratzeko saiakera leporatuz. Neurri murriztaileak eta lan baldintza prekarioak salatu dituzte, hilean 800 euroko soldata jasotzen ari diren langileak eredutzat hartuz. Egoerari irtenbidea emateko, elkarrizketarako deia zabaldu dute. EHUko irakasle ikertzaileek emandako erantzun masibo horren ostean, biltzeko eskaera erregistratu dugu. EHUko errektoreari zein Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari zuzenduta. Grebara eraman gintuzten aldarrikapanen aurrean zer irtenbide proposatzen dituzten galdetzeko. Baita sindikatuen aldetik proposamen zehatzak egiteko. Argi daukagu orain arte izandako alde bakarreko jarrera ezin dutela mantendu. Arazoei muzin eginez eta beren erabakietan beren burua justifikatzen saiatzen. Norabidea aldatu behar dute eta EHUko langilei zein euskal jendetarteari begirako neurriak hartu. Gauza korrela, Euskal Herriko Unibertsitatearen irakasle eta langileek hurrengo urriaren 25ean Euskadiko sektore publikoan deitutako grebarekin bat egingo dutela iragarri dute, baita azaroaren 30erako deitutako greba feministarekin ere. Kalitatezko zerbitzu publikoak eta lan baldintza duinak alderrikatu dituzte, besteak beste 10%ko soldata igoera edota lan kargak arintzea eskatuz. Euskararen inguruko azken albistea gora beran, Ekane Artola ikastolen elkarteko lehendakariarekin izan gara gaur. Beno, oharbidez azaldu zenuten ezta, hizkuntza ereduek ez dutela euskalduntzen eta horiek gandituko dituen eredu baten oinarria behar dugula ezta, eta hala murgiltze ereduaren aldeko apustua egiten duzue zuek. Bai, hala da. Hala da, egia da, azkeneko 2 urte hauetan, parte hartzaile aktibo izan garela, agente aktibo izan garela, legearen lanketa honetan, eta hizkuntzaren gaiari dagokionean, itxaropentsu ginala, ikusten genituelako aurreproiektuak bazituelako aurrera pausoak, jasotzen zituelako. Baina era berean, gure ustez ere beti egon dira arlo honetan gabeziak, bai? Halere, gabezi horiek kontutan hartuta, esaten genuen, izan zitekeela, lege hau, datozen belaunaldiak euskalduntzeko oinarri bat. Beti ere, gu bat egin dugu aipatzen diren helburuekin, baina aipatu izan dugu beti, gure ustez horrek ebalaketa bat behar dula atzetik, ebalaketa eta ebalaketa hori ezin dela ez ikastetxeen eta ez irakasleen eskutan utzi soilik, baizik eta kanpo agente batek egin behar duela ebalaketa hori, ezta? Ez hainbeste promozionatzeari oztopoa jartzeko, baizik eta hobekuntzari eta hizkuntza proiektuetan esku hartzeak egiteko. Zein izan da, bai. Bildarretzek esan du, bai ala bai, udazkenean onartuko dela hezkuntza legea, ez dakit zuek nola ikusten duzuen egoera. Hezkuntza lege honek aurrera egingo du, ze azkenean EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek dagoeneko esan dute osoko zuzenketa honekin ez dutela babestuko, hala ere egia da, IAJak eta PSek eurek soilik onartu dezaketela. Nola ikusten duzu egoera? Ez dakigu egia esan segertatuko dan, eta gainera guk ez diogu hainbesteko, ez dugu eztabaida horietan sartu nahi, gu benetan nahi dugu lege bat, oinarri bat jarriko duen, benetan guk esate dugu guretzat abia puntu bat dela, eta abia puntu bat izateko jauziak eman behar ditugula, eta lege honek, ez dakit, ondorengo urteak arautuko baditu,
oinarri sendoak behar dituela. Gu horreraino. Eta emendakin hauekin gure ustez atzera pausoa ematen da, bai? Horregatik esaten dugu zalantza juridikoa edo nahasmena ekarri dezaketen, ez? Edo euskalduntzean aurrera egiteari ateak itxi diezaioketen emendakin horiek erretiratu beharko liatekela. Ze gertatuko den, guk ez dakigu, alderdiaren arteko negoziazioa da, eta guk espero dugu ahalik eta lege hoberena onartzea eta ahalik eta lege zehatzena onartzea. Bestalde, Nekane, hezkuntza zerbitzu publikoaren zehaztapen sakonagoa egitearekin bat etorri zarete, baina ausartagoa izan beharko lukeela defendatzen duzue. Bai, izan ere, iruditzen zaigu hezkuntza zerbitzu publikoaren bat egiten dugu, printzipioekin, baina berriro ere publiko-pribatu dikotomia hori gainditzeko erresistentzia daudela iruditzen zaigu, bai? Eta uste dugu hor barruan dauden ikastetxe guztiak baldintza beretan aritzeko aukera izan beharko luketela. Eta hor ikusten dugu utxunea. Halere, esan bezala, gure ustez bada aurrera pausu bat, aurrera pausu garrantzitsua, hezkuntza zerbitzu publikoaren definizioa, baina, aipatutakoa, ausartagoa izan behar dula iruditzen zaigu, bai? Egin duzue, doakotasunaz lege proiektuak dioenearekin, okertzen ez baldin nahi, zeinbait zuenketetan zehaztutakoa ere batzalotu duzue. Bai, baina era berean, finantzaketa hori nolakoa izango den eta zeri bideratua izango den, nik uste dut argiago azaldu behar dela legean, bai? Hori da gure iritzia. Txalotzen dugu, ekimena, bai? Baina era berean, zehaztasuna handiagoa eskatzen dugu, gai honen inguruan ere. Eta protestak izpide ditugula langatazkekin jarraiki, goiz honetan Urdulizko Mekanerreko langileek manifestazioa egin dute Bilboko Eusko Jaurlaritzaren aurrean, enpresak lantegia ixteko erakutsitako asmoari aurka egiteko. Entzun jarraian, Unai Mirasolain, enpresa batzordeko LAB sindikatuaren ordezkaria. Gaurko gore baguna eta Eusko Jaurlaritzaren bilera daukagu, industria sailan, alde batetik esan nahi dugu txosten bat eraiki nahi dugula externo adituekin, enpresa externaekin, eta Mekaner ikuspegiko sozial batetik bideragarri plan bat egitea, eta hori dela eta eskatuko digu diru laguntza txosten hori eraikitzeko. Eta hortik irtetzen diren emaitzekin, gurekin defendatzea Mekaner ez arratzeko eta aurrera eramateko. Nafarroan aldiz, bulegoetako beharginek greba eguna dute gaurkoa. Adi. Gure sindikatuon proposamena da lehenik eta behin KPIa bermatzea eta bestalde batetik lanaldia murriztea. Hala ere, atzo elkartu ginen patronalarekin eta berriz ere mehatxuzko tonuarekin eta beti erabiltzen dituen argudio berak erabili zituen, berriz ere esateko beraien proposamena mantentzen dutela eta ez dutela kontuta, hau ez zuten horrela aipatu, baina gure ustez honen islada da ez dutela kontutan hartzen sektoreko errealitatea ez da langileen eskakizunak eta aldarrikapenak.
Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edonola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Aldapeko sagarra abestiarekin utziko zaituztegu, kainakaik moldatua. Ondo izan eta gero arte.